Grabatzen ari garen unean goizeko ordu biak eta 25 diren honetan, jada gaur jokatuko den Lauterdiko txapelketa nagusiko final handiaren atarikoan sartua gara, gogoratuko dugu Bilboko Bizkaia pilotalekuan ariko direla nor baino nor gehiago Laso eta Peio Etxeberria eta Laso, biak ala biak Nafarrak, bata Unai Laso Bizkarretak Erendiaingoa, Peio Etxeberria berriz Zenoztarra Ultzama Baiarakoa, eta 10 urteren ostean berriz ere bi nafar ikusi ahal izango ditugu Lauterdiko final batean. Azken horretan Aimar Olaizola eta Juan Martínez de Irujo izan ziren hor baino nor gehiago, orain 10 urte euria egin du orduzkeroztik, eta gaurkoan berriz ere bi nafar elkartuko dira elkarren aurka, kasu honetan Laso eta Etxeberria. Aurrekari bat badago, aurtengo txapelketan urrutira joan gabe bi hauena, hain zuzen ere Iruñeko Labri pilotalekuan jokatu zuten norgehiagoka hori, orduko hartan Peio Etxeberriak 22 eta 19 irabazi zion Unai Lasori, eta horrek bide eman zion Zenoztarrari zuzenean finalerdietara sailkatzeko eta Peñaren aurkako arrasateko norgehiagoka hori, esango dugu, erabat simbolikoa edo izateko, eta alaxe egokitu zitzaien, eta begira, gaurkoan elkarren aurka arituko dira berriz ere, eta egia esan irudipena ematen dit partida gogorra izango dela. Partidak ertz asko ditu, batetik gogoratu behar da Unai Laso askoz ere pilotari esplosiboagoa dela, Peio Etxeberria baino, Peio Etxeberria arnasa luzeagokoa, bien ala bien figurak aztertu ditugu aurretik pare bat bideotan, eta hementxe kiroluneako kanal honetan sartzen bazarete bertan ikusi ahal izango dituzue, eta hortxe, bien ezaugarriak kontuan hartuta partida gogorra espero da, bientzat funtsezkoa izango da, txapelketa osoan zehar pilotarientzat izan den bezala ongi sakatzea, hau da pilota ezker horman sartzea, biak ala biak errestatzen ere txapelketan zehar oso ongi ikusi ditugulako, eta gero bigarren pilotakada hori batez ere Unai Lasorentzat funtsezkoa izango da. Ez Peiok badakigu, tantoa lantzerako garaian eta dominatzera pasatzeko gaitasun gehiago daukala, dominatzen ari denean ere aurkariari nekez uzten diola dominatzera pasatzen, aldiz Lasori behar da gehiago kostalekioke hori, ez, tantoak luzatzen doazen enean, bizkarretara gehiago sufritu dezake Peiok baino, eta horrekin kontuz ibili beharko du Unaik, akatsak atereak izango ditu Iruñeko partida hartatik, naiz eta oso partida ezberdina izan, beste pilotaleku klase batean, ezker aurreko horman pilotak asko heltzen du, ez dauka beste pilotaleku batzuetan bezain besteko irteerarik, lurrean pilota ez da horren beste ibiltzen ez da ere, eta faktore hori guztiak kontuan hartuta, iruditzen zait favorito Peio Etxeberria izango dela, edo nik behintzat ala ikusten dut. Ere, Unaik horixe, esan dugun moduan, pilotari abiadura eman beharko dio, saketik hasita, baina gero bigarren pilotakada horretan eta abaguneak dituenean eta Peio asko behartu behar du, baina era berean tantoa alik eta azkarren amaitu. Peio berriz, askoz ere arnasa luzeagoko pilotaria da, honek ere noski sakearekin asmatu beharko du, baina bigarren pilotakada horretan bizi mugitu behar du Laso, eta behar bada esango nuke, Unairi boteko jokoa komen izaion bezala, naiz eta ezkerra airearekin ere ongi moldatu den, Peiori aireko jokoa gehiago komen izaiola, ez oso ongi maneiatzen ditu postura guztiak, ezker zein eskuin sotamanoz bikain aritzen da, gero gainera urten ikusi dugu ezkerrez eta kantxa erdian pilota hartzen duenean sekulako arriskua duela Peiok, eta horri etekin atera behar dio. Unaik ere, etekin atera zion kantxa erdian pilota hartu zuenean Jokin Altunaren aurkako norgehiagoka horretan, baina orokorrean biek ala biek arrisku berbera dute, baina esan nuke Peiok pilota kantxa erdian hartzen duenean arrisku gehiago daukala.
Beste faktore bat fisikoa izan daiteke, ez esaten ari gara, behin eta berriz Peio arnasa luzeagoko pilotaria dela, Unai baino, Unai egia da, fisikoki eta ongi ikusi dugula txapelketa osoan zehar, baina Peiori eutsiko ote dio, ez, partida apur bat gogortzen denean, nik uste probabilitate handiagoa daukala Peiok hobeto iristeko zati horretara Unai Lasok baino. Eta horrek esan nahi du, esate baterako elkar behartzen dutenean, behar bada Peiok erraztasun handiagoa izango duela zabaleko pilota batera iristeko Unai Lasok berak baino. Edo jokaldi bat egiten duenean Peiok Unai Lasok arazoak izan ditzakeela eta gero bigarren pilotaka da horretara ezin iritsi. Peiok behar bada iristeko probabilitate handiagoak ditu. Esan dugu bezala txapelketa osoa oroar kontuan hartuta, baina edo zer gerta daiteke, finalak beti finalak dira, urduritasunak egoten dira, faktore asko jokatzen dute, esan dugu, aste honetan zehar ere Peio Etxeberriak aipatu zuena, ez? Jokin Altunaren aurkako final horretan aste osoan zehar oso lasai egon zela, baina gero finalaren eguna iritsi zenean urduritasunak etorri eta presioak eta egoerak erasan egin ziola, ea, bihar beste final bat izango du, gaur hobeki esan da, eta ea, nola erantzuten duen. Hauxe beraz, esan beharrekoa, bihar, gero, gogoratu finalaren analisia izango duzuela, tartanon izan agur.